Energia komunitate batean egin daitezken proiektu motak. Energia komunitate baten parte zara edo bat sortzen pentsatzen ari zara? Orduan, ziur jakin nahiko duzula zer nolako proiektuak jar ditzakezun martxan. Kontatuko dizugu. Energia komunitateak trantsizio energetikoaren barruan eraldaketarako tresna bat dira. Gasteizko eraldaketa komunitariorako bulegotik bere potentzial guztiak garatzen laguntzen dizuegu. Herritarren parte hartzea eta sentsibilizazioa. Edozein komunitateren oinarria pertsonen inplikazioan datza. Prestakuntzaren eta sentsibilizazioaren bidez, planetarekin kontzienteagoak eta bidezkoagoak diren erabakiak hartzen ikasten dugu. Topaketak, hitzaldiak edo tailerrak antola ditzakezu zure komunitatearekin. Faktura elektrikoa ulertzetik hasi eta energia berriztagarriak ezagutu edo zalantzak argitu ere bai. Denak balio du sentimendu kolektiboa indartzeko. Ez dakizu nondik hasi? Hurbildu zaitez eraldaketa komunitariorako bulegora. Pertsona konektatu eta ikaskuntza partekatua sustatzen duten jarduerak diseinatzen lagunduko dizugu. Energia efizientzia. Lehengakoa aurreztea da. Isolamendua hobetzea, etxe tresna elektriko eraginkorragoak erabiltzea edo tarifa hobeak negoziatu ahal izateak zure fakturak murriztu eta erosotasuna hobetu ditzake. Prebentziozko mantentze lanak ere egin ditzazkezu etxean, edo eta energia auditoria bat eskatu, premiazkoenak diren hobekuntzak detektatzeko. Energia berriztagarria sortu. Komunitate askok beste pausu bat ematea erabakitzen dute, beren energia sortzea. Instalazio fotovoltaikoak dira ohikoenak, baina eolikoa, aerotermia, hidraulikoa, biomasa edo geotermia ere esplora ditzakezu ingurunearen arabera. Adibidez, Gasteizen oso eraginkorra da eguzki plakak aerotermiarekin konbinatzea, urte osoko berokuntza, osketa eta ur berorako. Soluzio horrek fakturetan 80% arte aurreztu dezake, eta karbono aztarna ere murrizten du. Mugikortasun jasangarria. Garraio partekatuaren aldeko apostu ere egin dezakezue. Hau da, bizikletak, auto elektrikoak edo minibus komunitarioak. Erosketa eta mantentze gastuak partekatzeak, aurreztea eta iraunkorragoak izatea ahalbidetuko dizue. Gainera, instalazio fotovoltaikoa baduzue, zuek ekoitzetako energiarekin kargatu ditzakezue zuen ibilgailuak. Energiaren biltegiratzea eta kudeaketa. Bateriak instalatzeak, sortutako energia ahalik eta gehien aprobetxatzea eta hornidura ziurtatzea ahalbidetzen du, baita ekoizten ez denean ere. Gainera, kontsumoa denbora errealean kudeatzeak eta monitorizatzeak etengabeko hobetzea ahalbidetzen dizue. Teknologia berriak azkar aldatzen dira, horregatik etengabeko ikaskuntza funtsezkoa da. Azkar joan nahi baduzu, zoaz bakarrik. Baina urrutira iritsi nahi baduzu, lagunduta joan beharko duzu.